Batzuetan elikadura osasuntsu bat izatea erabakitzen dugunean, ez dakigun nondik hasi edota egokia ez den informazioa aurkitzen dugu. Hori dela eta gaur Nerea Gamboa nutrizionista etorri da guzti honen inguruan aritzeko. Arratsaldeon, Nerea. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Oso ongi, berriro hemen esan duzun bezala hori argitzeko eta gutxinaka informazio egoki gehiago izateko. Gainera, gelditu gabe zaude, pasaren astean ere zurekin egon ginelako hitzaldi batean. Hori da, bai, Zibiboxen egon nintzen, hori gaur egungo 21. Mendeko gaixotasunei buruzko hitzaldi bat eman genuen, eta hori, gaur argitzen jarraitzeko, bai. Gaixotasun asko sortzen dira elikadura dela eta? Bai, gaur egun, adibidez Espainian, heriotzen 98% gutxi gora bera, gaixotasun kronikoen ondorio dira. Gaixotasun kardiobaskularrak, diabetesa, obesitatea, eta guzti horiek nolabait gure elikadura zainduz saiestu ditzazkegu. Badaude beste faktore batzuk ez, baina gure elikadurak eragin handia, izugarrizko eragina dauka gaixotasun hauetan. Zuzeneko eragina. Hori da. Eta esate baterako, diabetesa dela agian ezagunagoa, baina... Bai, diabetesan, baita ere hipertentsioan, gaixotasun kardiobaskularretan baita ere, obesitatean noski baietz. Eta arazoa zein da, gero eta intzidentzia gehiago dago gaixotasun hauetan. Hau da, gure poblazioan, gure biztanlerian, gero eta gaixotasun kroniko gehiago daude. Eta hori zergatik da, gure elikadurak aldaketa asko izan dituelako. Gure gaur egungo elikadura ez da duela urte askoko elikadura bezala. Eta hori, horrekin batera baita ere sedentarioagoak gara, ez gara mugitzen, gure lanbideak gero eta sedentarioagoak dira, garraioak ere gero eta gehiago daude, eta orduan garraioetan mugitzen gara, ez gara oinez lekutara joaten. Eta orduan, gure bizimodu aldaketa horren ondorioz, gaixotasun horiek gero eta gehiago ematen ari dira. Eta esan duzu, orain dela urte batzuk elikadura ezberdina zela, konpainiek sortzen duten janariengatik edo? Bai, nolabait interes handia dago bai ultraprozesatuen industriaren arlotik, bai beste lekutatik, eta orduan informazio asko eta elikagai ez osasuntsu asko ditugu gure eskura, eta horrek egin du gure elikadura asko okertzea. Leheno frutak eta barazkiak ziren gure elikaduraren oinarria, nolabait elikagai naturalak ziren gure elikaduraren oinarriak. Orain ez dira elikagai hauek oinarriak, baizik eta ultraprozesatuak. Zeintzuk dira ultraprozesatuak? Azukre gehitu asko dituztenak, birfindutako olioa asko dituztenak, eta orduan azkenean gure elikadura orokorrean ez da osasuntsua. Eta zaindu nahi dugunean askotan ere informazio txarra dago hortik zabalduta. Hori da. Beti, azkenean esan dudan bezala industriak botere asko dauka eta berak bidaltzen ditu mezuak. Gainera, badaude asoziazio batzuk edo gobernua eta horrela bidaltzen dituen mezuak begiratzen baldin badugu atzetik nor dago? Ultraprozesatuen industria dago horren atzetik. Eta guzti hori etortzen zaigu burura elikadura osasuntsuan pentsatzen dugunean piramidean, elikaduraren piramidean. Nor dago horren atzean? Baita ere nolabait industria hori. Eta horregatik nutrizionistak ez gaude oso ados piramide horrek igortzen duen mezuarekin. Gainera patata poltsetan eta hoietan beti agertzen da atzekaldean. Hori da, nolabait elikagai kaltegarri bat saltzen digute, baina atzean piramide hori jartzen dute, eta horrekin elikadura osasuntsu bat promozionatzen dutela esaten dute. Eta ere beraiek sortutako piramidea diozu. Bai, nolabait
beraiek sortutakoa da, bai. Ze adibidez, Europako beste lurraldeetako piramidearekin konparatzen badugu gurea, ez du zer ikusirik. Gurean, moderazio kontu horrekin ateratzen dira boioak, patatak, esan dituzun patata poltsak, litxarkeriak eta horrelakoak. Gero edari freskagarri horiek, azukre asko dutenak baita ere, agertzen dira elikadura osasuntsuaren piramidean. Hori bakarrik hemen. Europako beste lurraldetan ez da agertzen. Zergatik, ze azken finean moderazio hitz hori bakoitzak nahi duen bezala ulertzen du. Orduan, zer da gaur egungo arazoa? Elikagai horren kontsumoa ez dela noiz behinka jaten bakarrik, leno izaten zen moduan, ez? Orain, esnatzen garenetik, ohera joaten garen arte, elikagai kaltegarri asko, ultraprozesatu asko jaten ditugu. Bereziki, haurrak gero eta horrelako elikagai gehiago jaten dituzte. Horregatik, uste dut mezua ez dela izan behar moderazio kontu hori, ze bakoitzak nahi duen bezala hartzen du moderazio hori, baizik eta biztanleriari esan benetan kaltegarriak direla horrelako elikagaiak eta gure osasunean kalte handia egiten dutela. Orduan, gure osasuna zaindu nahi balin badugu, gure elikadura zaindu behar dugu. Eta orduan, badaude beste piramide alternatibo batzuk. Hori da, bai, esaten dudan moduan, beste lurraldetan, hemen goiko atal horretan agertzen dena ez da agertzen. Hori, hemengoan agertzen da hor goian, moderazioz hartu behar diren gauzak. Boioak, litxarkeriak, freskagarriak, baina benetan elikadura osasuntsu baten piramidean ez da hori egon behar. Jendeak badauka hori buruan, orduan ez da beharrezkoa elikadura osasuntsu baten piramidean hori agertzea. Bai. Eta eredugarria den hori orduan beste diseinuak existitzen dira? Bai, hori nutrizionistak nahiago dugun modelo hori edo nahiago duguna da Harvard Unibertsitateak planteatu zuen osasungarri jateko plater bat. Eta orduan eredu horrekin bai azaldu dezakegu ongi nola izan behar den gure elikadura, hori azken finean gaixotasun kroniko horiek saiesteko nolabait, ez? Badaude beste faktore batzuk, baina hori nolabait gure elikadura nolakoa izan behar den gaixotasun horiek saiesteko. Eta zein da ezberdintasuna, ez dutela gehitzen goiko zati hori edo gehiago? Hori da, nahi baduzu azalduko dizut platerra nolakoa den, agertzen da, interneten aurkitu dezakezue, Harvard platerra jarriz, euskaraz badago baita ere. Bai. Eta orduan hori agertzen da plater bat, eta orduan horrek zer adierazten du, guk egunean zehar jaten dugun janaria plater batean elkartuko bagenu, elikagai bakoitzaren proportzioan nolakoa izan behar den. Kantitatea garrantzitsua da, baina garrantzitsuagoa da elikagai bakoitzeko proportzioa, ez? Orduan, platerra, elikagai guztia, janari guztia plater batean jartzen balin badugu, plater erdia, frutak eta barazkien lekua da, ez? Plater erdia. Laurden bat, bi osoko zerealak, zereal integralak. Eta beste laurdena, proteinak. Gero hitz egingo dugu proteinen inguruan. Orduan, adibidez, bazkari batean, makarroi batzuk eta haragia jaten balin badugu, falta zaigu plater erdia, barazkiak zirela. Orduan, zer izango litzateke hoberena? Lehenengo entxalada bat edo nahi duzuen moduan barazkia jan, eta gero bai makarroiak eta haragi pixka batekin, baina kantitateak, proportzioak horrelakoak izan behar dira. Plater erdia barazkiak eta laurden bat makarroiak, laurden bat haragia, adibidez. Eta hori, lehenengo platerra, bigarren platerra eta postrea dena plater batetan. Hori da.
jan dezakegu bi platerretan, baina buruan izateko dena elkartuko bagenu plater batean, horrelako proportzioak izan behar dira. Eta gero, horretaz gain, olio, kalitatezko olioa erabili behar dela, oliba olioa hemen oberena, virgina extra barimada hobe. Edariak, ura oberena, kafea nahi balin badugu egunean zehar baita ere, ez dago arazorik, azukrea ez balin badugu gehitzen asko zobe. Eta gero, esnekiak baita ere daude eredu honetan, ez? Baina zein da arazoa, esnekiak kalitatezko esneki bat balin bada, osasuntsua da, baina ezin dugu utzi esneki hori adibidez frutaren lekua kentzea. Orduan, postre moduan beti esneki bat hartzen balin badugu, frutari lekua kentzen diogu, eta egunean zehar ez balin badugu fruta asko jaten, orduan bai faltako zaigu fruta. Baina hori, 3 pieza fruta gutxi gora bera jan behar dira egunean, gehiago jaten balin baditugu hobe, eta hori, horretaz gain, esneki jogurren bat edo nahi balin badugu, ez dago arazorik. Orduan esnekiak gehitu daitezke, baina ez da ezinbestekoa, ez da? Hori da, ez da ezinbestekoa, eta beti ere, beste elikagaiei lekua ez kentzea. Eta platerra da bazkariarako bakarrik edo? Ez, azkenean, nahi balin badugu bazkari bakoitzan kontuan izan dezakegu plater hori, baina bestela egun osoko janarien, egun osoko janariak plater batean elkartzen balin baditugu, horrelako proportzioak izan behar dira. Bale. Orduan, zein da arazoa, gaur egun, adibidez, Anibes ikerketak ikusi zuena, hemen Espainian, gaur egungo Espainiako biztanleriaren elikadura aztertu egin zuen, eta ikusi zuen lehenengo elikagaia, gehien jaten den elikagaia ogia dela. Eta gainera ez da kalitatezko ogia izaten gaur egun. Bigarrena, aurren kontuan adibidez, bigarrena boioak dira. Eta horrelako gauzak, bigarrena. Eta frutak eta barazkiak oso azpian daude. Hori ere interneten aurkitu dezakezue, Anibes ikerketa deitzen da. Eta hori ikusita, konturatzen gara gure elikadura aldatu behar dugula. Ze benetan, platerra hau ikusten balin badugu, ez dugu batere betetzen. Batere. Ogia orduan saihestu behar da? Ez da saihestu behar, baina egia da gehiegi jaten dugula, eta saihestu baino gehiago kalitatezko ogia jan behar dugula. Zein da kalitatezko ogi bat? Integrala, baina benetazko ogi integrala. Gu orain okindegira joaten bagara eta ogi integrala eskatzen balin badugu, seguraski ogi bat emango dizute, baina galdetzen duzunean, baina ze portzentaia da integrala, eta esaten dizute, 120, 130. Beste gainentzekoa, birfindutako irinak dira. Orduan, kalitatezko ogia zein da, bere osagaiak, irin integrala, 100%, levadura edo masa madre deitzen diotena hobe, eta ura eta gatza, jazta. Supermerkatura joten balin bagara eta osagaiak irakurtzen balin baditugu, kriston zerrenda agertzen da eta ez dira osagai osasuntsuak. Gero eta gehiago entzuten da bere ogi propioa egiten duen jendeak. Hori da, etxean egiten balin badugu, badakigu, osagai osasuntsuekin egiten balin badugu, badakigu ogi hori kalitatezkoa izango dela. Baina, badaude puntutzat batzuk kalitatezko ogia saltzen dutela, orduan gauza da bilatzea eta aurkitzen dugunean gure etxe ondoan nun saltzen duten ogi egokia, hor erostea eta listo. Ez dugu ogia saiestu behar, baina bai kalitatezkoa jan. Eta orduan, gozarian, askarian, bazkarian, janari guztietan, eguneko guztietan, plater hori aplikatu dezakegu? Bai, edo aplikatu behar dugu? Bai, egia da, adibidez, 11ketakoan ez dugu
segun pertsona bakoitzak kantitate desberdinak jaten ditu, ez? Baina, nire kasuan adibidez, 11etarako normalean fruta jaten dut eta frutu lehorrak. Horrekin, 11etako osasuntsu bat izango litzateke. Baina hori, bereziki bazkarian eta afarian plater hau kontuan hartu. Eta orduan hori, afarian adibidez, entsalada bat etxe askotan egiten da. Erdian entsalada bat jartzen da, eta gero bai, tortilla bat edo dena delakoa. Baina beti barazkiak izan behar dira protagonistak. Gure bazkarien eta afarien protagonistak. Eta gainera, kolore askotakoak, ez? Bai, kolore desberdineko frutak eta barazkiak jaten baldin baditugu, azken finean, barazki bakoitzak eta fruta bakoitzak vitamina, mineral eta azken finean mantenugai desberdinak ditu. Orduan, barietate askoko barazkiak jaten baldin baditugu, hobe. Eta beti esaten dudan bezala, sasoian sasoikoak eta tokian tokikoak baldin badira, askoz hobe. Gainera hori ere aipatu zenuela pasaden aurreko saioan, hori modu askotan laguntzen duela horrek. Hori da, bai. Eta orduan hori azkenean buruan sartu barazkiak eta frutak izan behar direla gure elikaduraren oinarria, eta ez piramidean agertzen dira ogia, zerealak eta horrelakoak, frutak eta barazkiak garrantzitsuenak. Lekaleak baita ere oso garrantzitsuak dira eta hemen Espainian gutxi jaten dira. Orduan gomendatuko nuke baita ere lekaleen kantitatea handitzea. Proteinak ere esan duzu? Hori da, bai, esan dut platerraren laurden bat gutxi gora bera proteinak izan behar direla. Nondik lortu ditzazkegu proteina horiek? Ze beti etortzen zaigu burura haragia, arrautza eta horrelakoak, baina ez dira proteina daukaten elikagai bakarrak. Orduan, proteina lortu dezakegu bai landare jatorrizko proteina edo animali jatorrizko proteina. Animali jatorrizkoak zeintzu dira? Hori esan dugun moduan, haragia, arraina eta arrautza. Landare jatorrizkoak, lekaleak, proteina daukate, fruitu lehorrek baita ere daukate proteina. Orduan adibidez, txitxirio batzuk jaten baldin baditugu, zer izango zen egokiena? Lehenengo barazki plater bat jan, eta gero txitxirioak. Txitxirioek badaukate ja proteina, orduan ez da beharrezko haragia baita ere jatea bazkari horretan, adibidez. Edo, hori, azkenean, lekaleek badaukate karbohidratoak eta proteina. Orduan, bi laurden horiek beteta daude ja lekaleekin. Eta orduan faltako zen hori, plater erdi hori barazkidiz beteta. Eta orduan, dieta vegetariano batek osasuntsua izan daite. Bai, ongi planteatzen baldin badugu dieta vegetariano bat, ez zaio ez proteinarik falta, ez beste zerrik falta. Bakarrik vitamina B12. Hori bai, vegetariano eta veganoei faltatzen zaie. Eta orduan bai, astean hartu beharko dute vitamina hori, astean behin hartzen da normalean, eta 2000 mikrogramo hartzen dira. Zergatik, azken finean beti esaten dute, dieta horretan suplementatu behar baldin badute vitamina bat, esan nahi du, dieta hori ez dela egokia. Bai da egokia, ze azken finean, vegetarianoa ez den pertsona bat, nolabait ere suplementatzen ari da. Zergatik, ze jaten ditugun animaliak, bere pientxoetan badaukate vitamina hori. Gehitzen diote. Orduan, animali horiek suplementatuta daude, eta gero guk jaten ditugu. Orduan, azken finean, gaudegu ere... Bai, naturan beran dagoela. Bai, hori da, naturan beran dago, baina gaur egun jaten ditugun animaliak normalean ez dauden ez mendian, hori behar dute eta orduan gehitzen diete vitamina hori beraien janarian. Orduan,
Hori, vegetarianoi faltako zaie, ez dutelako animali hori jan, baina ez da ezer gertatzen. Hori da, astean behin hartzen dute vitamina hori, eta ez da ezer gertatzen. Bai, gehigarri bat dela, bai edo bai. Hori da, gaur egun bai. Gaur egun bai. Eta lehen esan duzu ere euskeraz dagoela platerra. Bai, hizkuntza askotan dago plater hori. Hori, Harvard Unibertsitateko, jartzen duzu Googleen Harvard osasungarri jateko platerra, eta irekitzen zaizue web orrialdea, eta hizkuntza askotan aukeratu dezakezue, eta deskargatu. Bere webgune ofizialean, hori, euskeraz. Hori da. Eta gero gure egunerokotasunean orduan idei asko daude horrelako plater bat sortzeko, ez? Hori, azkenean hau buruan balin badaukagu, seguraski gure bazkariak osasuntsuak izango dira. Beti ere elikagai naturalak balin badira. Orduan, frutak eta barazkiak, lekaleak, zereal integralak, animali proteinak, horrelakoak. Orduan, horiek kontuan hartzen balin baditugu eta plater proportzio hori kontuan izaten balin badugu, gure elikadura seguraski osasuntsua izango da. Eta askotan ere entzuten da, gosaria dela, ez dakit, eguneko janaririk garrantzitsuena. Eta lehen esan duzu plater hau, aplikatu behar dela bazkarian eta farian batez ere. Bai, esan duzun esaldi hori, baita ere, esaldi horren atzean, baita ere, nortzu daude, gosarirako elikagaiak prestatzen dituzten industriak. Orduan, garrantzitsua da gosaria, baina ez da ezinbestekoa. Ni esnatu naiteke eta lanera joan gozaldu gabe ez da ezer gertatzen. Kasu bakoitzan, gauza bat izango da hoberena. Orduan, adibidez zure kasuan agian gozaldu behar duzu, ze bestela zaude ongi edo ez duzu indarrik eta ederki. Gozari osasuntsu bat balin bada, ederki. Baina beste pertsona baten kasuan esnatzen balin bada eta ez du gozerik, ez da ezer gertatzen, gero amaiketakoa egiten balin badu eta listo, ez da ezer gertatzen. Baina beti ere gozaltzen balin badugu, gozari hori osasuntsua izan behar da. Ze kolakau bat eta gaieta batzuk hartzen balin baditugu ez da gozari osasuntsu bat izango. Orduan horretarako nik nahiago dut ez gozaltzea. Bale. Orduan hori, plater hau jarraituz adibidez, zer egin dezakegu, fruta bat jan, fruta bat eta gero esne pixka bat edo jogur bat nahi balin badugu, bestela ez da ezinbestekoa, edo edari vegetal bat, olo esnea edo horrelakoak, eta adibidez kalitatezko ogi bateko tostada batzuk, edo frutu lehor batzuk, den aldelakoa horrelakoak gauzak, baina elikagai naturalak. Eta zukuei dagokienez? Prestatutak dauden zukuak, prestatutak eraosten ditugunak, ez dira osasuntsuak. Azukre asko daukate, ez dute ia frutarik, eta orduan ez da kalitatezko elikagai bat, guztiz kontrakoa, ez kaltegarria da guretzat. Orduan nik beti gomendatzen dudana da fruta osoa jatea. Ze azkenean etxean ere egiten balin badugu zuku bat, laranjazko zuku bat, zer gertatzen da, laranja horren mantenugai garrantzitsu asko kanpo gelditzen dira. Eta orduan azkenean edaten duguna, adibidez, fibra guzti hori kendu dugu, eta orduan gure metabolismoan, gure organismoan daukan eragina ez da berdina. Orduan, noiz behinka laranjaz zuku bat egin nahi balin badugu etxean, ez dago arazorik. Baina, egunero goizean horrelako zuku bat edatea ez da egokiena. Hobeto, osoa jatea. Orduan ezin da ordezkatu. Ez. Eta adibidez, Harvardrek zer esaten du hori, lehen esan duzu gura dela hori bai ezinbestekoa, oinarrizkoa, kafea nahi baldin badugu, baina esne gutxirekin. Bueno, esne gutxirekin. Esnea, ez dago arazorik esnea edaten balin badugu, baina esan dudana, beste elikagaiei ezkentzea lekua. Orduan, esnea osasuntxua da eta propietate onak ditu, baina ez da
batzuk esaten duten bezala ezinbestekoa. Ez badugu gustoko, edo sabeleko mina balima daukagu esnea edaterakoan, edo dena delakoa, ez balima dugu gustatzen eta ez balima dugu edan nahi, ez da ezer gertatzen. Eta beti kaltzioaren inguruan hitz egiten da, esneak egia da, esnekiek kaltzioa daukatela, baina ez dira elikagai bakarrak. Orduan, esnekiak ez balima ditugu hartzen, kaltzioa beste leku batzutatik lortu dezakegu. Orduan, ez da ezinbestekoa, baina ez da ere beste batzuk esaten duten bezala kaltegarria. Eta esne mota asko daude. Bai, esne freskoa edaten balin badugu, supermerkatuan ere saltzen da, nire ustez egokiagoa da, osasuntsuagoa. Bestela, hori, UHT esnea jartzen dugu UHT, esnea baita ere osasuntxua da, baina hori noiz behinka edaten bali badugu esnea, nire nahiago dut freskoa izatea. Eta gero, badago hori, esne osoa edo gaingabetutako esnea, zein da egokiena? Osoa. Zergatik ze azkenean gure asetasuna ere garrantzitsua da. Eta orduan esne osoa edaten bali badugu, gehiago asetuko gara, hori garrantzitsua dela. Eta gainera, esnearen gantzak ez dira kaltegarriak. Orduan, nik nahiago dut esne osoa edatea, eta ez bestelako esneak. Eta ere esnea haragitik edo landaretatik etorri daiteke, ez? Hori da, esne hitza esaten balin badugu, esan nahi du, edo behietatik, edo ardietatik edo horrelakoetatik etortzen den esnea dela. Gero, landare edo edari vegetalak balin badira, edari hitza esan behar dugu ez esnea. Hori, teknizismo bat izango litzateke, baina hori, adibidez, olo esnea, izango litzateke olo edaria, edo sojazko edaria. Orduan, edari horiek osasuntsuak dira baita ere, propietateak ez dira esnearen parekoak, baina osasuntsuak dira baita ere. Orduan, adibidez, proteina kontuan esneari gehien hurbiltzen zaiona sojazko edaria da. Olo esneak ez dauka ia proteinarik, baina osasuntsua da baita ere. Eta, orduan, kafea, ura, esnean baldin badugu, eta zukuak baina kontutan hartuta hori ez dela ordezkatu behar. Hori da, eta infusioak baita ere horrelakoak. Zer da gertatzen dena, gaur egun ia etxe gehienetan freskagarriak daudela. Eta mai askotan, bazkarian eta afarian freskagarriak daude, eta aurrek ere freskagarriak edaten dituzte. Eta orduan, horiek kalte asko egiten digute. Orduan hori, ura, esnea, infusioak, kafea, baina hori, bazkarietan hoberena ura. Nun aurkitu dezakegu informazio gehiago, badaude idei asko plater ezberdinak sortzeko, eta adibidez zu ere zure Instagramen hori konpartitzen duzu, ez? Hori da, horretarako sortu nuen Instagrama hori, ze hau azaltzen nuenean jendeak galdetzen zidan, hori eskatzen zizkidan ideiak horrelako plater osasuntsuak prestatzeko. Orduan, hori azaltzeko asmoz, sortu nuen Instagram hori, ng.nutrizion deitzen da, eta hor aurkitu ditzakezue, hori, ideia asko, plater ideia asko, bai bazkarirako, bai afarirako, bai gosari ideiak baita ere, askotan arazo handia daukagu gosari osasuntsu bat prestatzeko, eta hori, hor aurkitu ditzazkezue, ideia asko bai. Eta guztiak gaude plater honetan oinarritutak? Bai, hori da. Eta, ez dugu hitz egin, baina kantitateak zer gertatzen da, pertsona bakoitzak kantitate batzuk behar dituela. Kirol egiten duen kirolaren arabera, bere gorputz konposizioaren arabera, bere bizimoduaren arabera, kantitate batzuk behar ditu. Orduan, nik jartzen ditudan platerrak, nik behar ditudan kantitateekin daude eginak. Baina orduan,
ez jarri arreta inbeste hor dagoen kantitatean, baizik eta proportzioan. Bale, bale. Proportzioan jarri behar dugu arreta. Orduan gero proportzio hori moldatu zure kantitateei. Eta hori nola jakin dezakegu? Bueno, bakoitzak... Konplexua da, orduan bai dietista nutrizionistak horretarako gaudez, laguntzeko eta bakoitzari bere situazioari egokitzeko bere elikadura. Eta bestela nik beti esaten dut, ongi, gure gose eta asetasun seinaleak ongi ezagutzen balin baditugu eta ongi errespetatzen balin baditugu, kantitate egokia jango ditugu. Zein da arazoa, txikitatik beti esaten zigutena zer zen, platerran dagoena bukatu. Bukatu eta ez balin baduzu bukatzen ez ara altxatuko eta horrelakoak, ez? Azkenean aurrek oso ongi daukate bere gose eta asetasun seinale horiek. Orduan, aur batek beteta dagola esaten digunean, beteta dagola da. Ez du ezer gehiago behar. Orduan, urteetan zehar gure asetasun seinali horri ez balin badiogu kasurik egin, gero handiagoak garenean ez diogu kasurik egiten. Eta orduan, jaten dugu, askotan jaten dugu gosea izan gabe. Zergatik, esan digutelako gozaldu behar dela, agian ez dut goseri, baina gozaldu behar dut, esan digute eguerdian bazkaldu behar dela, agian ez dut gozerik, baina bazkaldu behar dut. Orduan, ez diogu gure gorputzari kasurik egiten. Eta hori izaten da arazorik nagusiena. Eta gero beste gauza bat. Gero eta gehiago bazkaltzen dugu edo afaltzen dugu mugikorrari begira, edo telebistari begira, eta zer gertatzen da ez garela kontziente jaten dugunan. Eta orduan, ez gara konturatzen eta batean jan dugu pila bat, eta igual behar genuena baino gehiago jan dugu, ez gaudelako kontziente, ez gaudelako adi jaten dugunari. Gainera ere, ritmoak badu bere garrantzia, ez, jaterako orduan. Bai, ze asetasun seinale horiek, esan ditudan seinale horiek, bere denbora behar dute, garunara iristeko eta guri esateko, ez dut gehiago behar. Orduan, azkarregi jaten balin badugu, ez diogu denborarik eman, eta konturatzen garenerako ja gaude oso beteta, eta orduan sentitzen ditugu hemen, gaizki sentitzen gara. Orduan, hori, lasai jan behar dugu, arreta jaten ari garen gauza horretan jarri, eta gure gorputzari kasu egin. Azkenean gorputzak dakilako behar duena. Hori da. Mi esker Nerea etortzeagatik, eta mandako aholku guztiengatik, eta hurrengora arte. Hori da, hurrengora arte, mi esker. Ongi izan.